Mila esker denoi, mila esker Eusko Jaurlaritzari ere. Gonbidapen hau asko eskertzen dizuet. Egia esan, zail xamarra da hirugarren egunean hitza hartzea. Orain arte esandako ideia eta gauza asko dauzkat buruan bueltaka eta zail xamarra egiten zait dana barneratzea. Adibidez, atzo arratzaldean ere buruari galdezkaren nintzen, ze beste esan dezakedanik orain lanbide hezaketari buruz, hainbeste gauza entzun ondoren. Saiatuko naiz, azken urteotan Europako batzordearekin Dinamarkan zer egiten jardun garen kontatzen. Gaur egun, krisia badirudi amaitzen ari dela edo amaitzear dagoela. Baina zoritxarrez eragin handia izan du eta desberdintasunak asko handitu dira, langabezia tasa ere oso altua da mundu osoan. Estatu Batuetako datu batzuk baditut hemen eskura, eta erakusten dute gero eta jende gehiago dagoela autoenplegua bultzatzen dutenak edo autonomo direnak, baina ez ala nahi dutelako, baizik, besterik ez daukatelako. Hala ere esaten dudenez, Danimarka pixkat aurrera doa, ekonomia indartzen ari da, eta, pixkanaka bagoaz izan ginen harta. Guk egindako ikerketek erakusten dutenez, badirudi hala ere ez garela izango zehazki lehen izan ginen ura. Krisiaren aurreko ura ez gara izango. Hortaz, garai ona izan daiteke hau gure lanbide heziketako estrukturari begiratzeko. Politikaren analizien zentro batean egiten dut lan nik Danimarkan. Duela 100 urte eratu zen zentro hau. Eta orduan helburua zen enpresa txiki eta ertainek laguntzak teknologikoa ematea. Alegia, laguntzen gara lan inguru egokia ematen enpresa hauei, aurrerako bide handia izan dezaten da operatuasuna handia izan dezaten. Halare, gure zentroa pixka bat ezberdina da, gainerakoen inguruan, teknologikoan zehazten garelako, bai teknologiaren sektore tradizional eraikuntzan eta ehungintzan, baina baita ere sektore berritan ere jarduten garelako, adibidez, botika gintzan, termoplastikoa gintzan, plastikozko pieza berriak sortzen dituzten enpresetan. Alegia, alde batetik tradizionala eta bestetik modernoa lantzen ditugu, dana bateratzen ditugu. Eta ni benetan oso konprometituta nago egiten dugun lanarekin. Europa mailan ere egiten dugu lan, eta herrialde bakoitzean lanbide heziketan zer egiten dugun aztertzen dugu. Adibidez, Maltan badaukat lagun bat, eta horrelako proiektutan lanean ari da gaur egun. Elkarren handik ikas dezagun. Gure oinarriari buruz hitz egingo dizuet orain. Balio globaleko katetan asko egin dugu lan. Ikusteko ze posizio daukaten gure enpresa txiki eta ertainek kate horren barruan. Eta gaur ikusten dugu, multinazional handiek, enpresa handiak, hornitzaileak hartzen dituztenean bai produktu eta bai zerbitzuei eragiten dietela barkatu. Hornitzailea izateko enpresak aukeratzen dituzten enpresa hauek, aukera handia daukate aurrera egiteko, merkatu berrietara iristeko, garapen teknologikoa lantzeko, eta baina horretara iristen ez diren enpresak erabat ezberdinak dira, beste bilakera bat daukate. Oraintxe bukatu berri dugu Europako fabrikazio industriaren analizia. Gero, Dinamarkan beste azterketa bat egin dugu orain arte inguru honetan bultzatu diren ekimenen inguruan. Eta saiatzen ari gara datu horiek bilduta enpresei hazten laguntzen. Horren ondoren, gure hezkuntza programaren barruan, zera ikusi dugu. Lehenengo aldiz, Dinamarkan dagoeneko nahiko indar badaukaten enpresen gana jotzeko aukera daukagula. Nahiko indartsuak dira enpresa hauek, baina guk laguntzen baldin badiegu
motibatzen baditugu, litekena da indar berria sortzea ekonomiarako. Izan ere, enplegu berririk sortzez badugu, ez dugu eskaririk izango. Talperrik izango da. Hortaz, bai maila operatiboan da bai estrategikoan lan egiten ari gara, ikusteko ze gaitasun landu behar diren. Nire hitzaldi honetan, PIAK indizea ere aipatu nahi dizuet. Helduen gaitasun maila neurtzen du honek, indize honek, eta horren arabera ikusten dugu alde handia dagoela teknologiak esplotatzeko garaian batzuen eta besteen artean. Ikusten dugu heldu batzuk ez direla gai inguru digitaleko arazo batzuk konpontzeko. Alfabetizazio kontua da, noski, baina goi mailako alfabetizazio kontua. Gero baita ere, Europako batzordearen barruan asko saiatu gara lanbide heziketako bikaintasuna lantzen teknologiari dagokienean. Gero hitzengo dizuet honi buruz. Europako Banko Zentralak, bestalde batetik, ikerketa bat atera beharria du gaur egun ze erronka ditugun adierazteko. Enpresa txikita ertaineri dagokienez, arazo nagusia dute finantziazio eta kapitalizazio falta. Hori berdin da Europako herrialde guztietan. Hortaz, Europa mailan, enpresa txikita ertainak dira erronka nagusietakoak. Merkatuak saturatuta daude, eta ordan da gutxiago behar dira bai baliabide pertsonalak, bai bestelakoak, edozein pieza fabrikatzeko. Enpresa handiagoak bestelako tendentziak dituzte, baina enpresa txikita ertainak badute garaia edo beharko dute oraintxe indarra hartzen ari diren alegia beste merkatu batzuetara joan beharko dute, Afrikara adibidez. Aztertu beharko dute orain nola eraldatu behar duten beren burua, nola eraldatu behar duten bere produktuak eta bar merkatu berri horietara egokitzeko. Izan ere, badaukate gaitasun bat, oinarrizkoa, eta horri esker gai izango dira moldaketa hori burutzeko. Lan hori oso interesgarria da, Banku Mundialak, OCDEek eta munduko ekonomia foroak horri begiratzen hasi behar dute. Ikusteko ze aukera dagoen aurrera bidea emateko. Asko harritzen hau gauza batek. Kualifikazioak handitu egin behar dira, sendotu egin behar dira, hori horrela da. Baina ikusten dugu baita ere, hainbat limitazio daudela politiketan hori gauzatu ahal izateko. Nire aurretik hitza hartu duenak, esan du berrikuntzako liderrak aurretik doazela, baina beste asko atzean geratzen ari direla. Kualifikazio eskari baxua dago leku batzutan, enplegu ere gutxi sortzen da beste batzutan, baina oreka behar dugu politiketan, eta nola sortu behar dugu eskaria enpresengan oreka hortara iristeko eta jendearen kualifikazioak ahalik eta ondoen aprobetxatzeko. Izan ere hori ez badugu egiten arriskutsua da. Bai langileentzat eta bai enpresentzat inbertitzen baldin badugu kualifikazioetan eta gero erabiltzen ez baditugu azkenean galera daukagu hor. Nik uste dut erakundeak papel importantea daukatela oreka hau bilatzen eskariaren, kualifikazio eskariaren eta kualifikazio eskaintzaren artean. Hala ere, espezializazio handiagoa beharko du. Eta beharko du baita ere kualifikazioak ez hartzea arazotzat. Izan ere, enpresak ez daukate kualifikazio arazori bezik. Enpresen arazoak dituzte enpresak. Nik usten dut lanbide heziketak honetan badaukala zer esanik. Izan ere, Europan arazo nagusietako bada
enpresa txikiei apoiatzeko merkatua, ez dela merkatu bat bere hortan, baizik asko oinarritzen dela in situ. Orduan, diferentzia markatzen duten zerbitzuak landu beharko dira. Kontua da, ondo pentsatu behar dugula zer paper daukan lanbide heziketak berrikuntzan. Nik uste dut hemen Euskadi lortu duzuena oso garrantzitsua da. Adibidez, teknikak daukan papera ezinbestekoa da. Prestatzaileak ere prestatzen dituzte, teknikan. Ez da pedagogia kontu hutsa. Guk Danimarkan askotan esaten dugu hori. Teknologia ezazik, pedagogia ere landu behar da. Biak, teknologia eta pedagogia landu behar dira lanbide heziketan. Hala egiten dute adibidez Estatu Batuetako zentroetan. Guk Europako batzordearekin lan hau egin genuenean, ikerketa bat egin genuen, eta emaitzak benetan harrigarriak izan ziren. Zientzia aplikatuen institutuak adibidez, ez dute ondo. Just at the institutional level. Alegia, erakundeetatik kanpora ere politika koordinatzea ezinbestekoa da, bai eskualde mailan, bai herrietan, bai nazioan da, bai nazioaz gaindi ere. Oso interesgarria da, izan da guretzako, enpresa txiki eta ertainei buruz eta hauen garrantziari buruz hitz egiten entzutea hemen jendeari. Gaina ikusten dugu eteak berritzeko, ez dela behar bezala goresten langile kualifikatuen lana. Guk adibidez, Europa mailako 300 kasu praktiko aztertu ditugu, erreparatu dugu zer lan egiten duten, langile kualifikatuek tailerren zer lan egiten duten begiratu dugu, eta konturatu gara, garrantzitsuena dela berrikuntza lantzen dutela, innovazioa egiten duten. Nola? Elkarrekin jardunez, prozesu berriak erabiliz, eta bar. Izan ere, fabrikazioa koste bezala ikusten dute. Eta nik tailerra ikusten hasitanago berrikuntza iturri bezala. Alegia, nire ustez hori ez da kostea, baizik inbertsioa. Kualifikatutako langilei boteria ematen die honek, baita lanbide heziketari ere. Danimarkan adibidez enpresa batek kontratu bat irabazi zuen pieza konkretu eta oso sofistikatuak fabrikatzeko lehiaketa irabazi zuen. Telebistan atera zen, oso kontratu handia zelako, eta bar. Eta hango berrikuntza eta garapenerako bulegoaren zuzendaria etorri zen, niara jo nintzen, eta arek esplikatzen zian bitu, hau da nire tailerra, hauek dira nire langile kualifikatuak, behaiek dira azken finean kontratua lortu dutenak. Beak badakite ze izango den urrungo belaunaldiko OE adimentsuak edo OE inteligenteak. Izan ere jende horrek, oinarrizko jende horrek ondo daki problemak nun dauden, arazoak nun dauden. Langile hauen jakintasuna da bikaintasuna, eta hori bilatu behar dugu guk. Ezin dugu irigazgaitzak izan, baizik mailetan gora eta bera ibili behar dugu, eta lanbide heziketak eta goi mailako hezkuntzak bat egin behar duten nolabait. Praktika beti gogoan ezin behar da. Bikaintasuna behar dugu praktikan, lanean. Ez dugu nahi danak lanbide heziketatik kanpora ezi daitezen. Adibidez, Danimarkan azkenean arazoak ditugu ez daukalagulako behar beste eskulangile kualifikatu. Eta zer da bikaintasuna? Berrikuntza oraindik ere harago eramateko gaitasuna. Politikak, arlo honetako politikak bi bide ditu. Alde batetik teknologia berriak xurgatu behar dira. Horren ondorioz estandarizazio handiagoa eta modulizazio handiagoa lortuko dugu. Hala, eraginkortasuna ere handituko dugu. Taylorismo digitala esaten duguna lortuko dugu. Hau da, lan oso definituak enpresa erabat efizienteen barruan. Beste alde batetik, ikerketa batzuk landu ditugu Danimarkan,
Danimarkan interes handia daukagulako adibidez Alemanian gertatzen ari den fenomenoarekin. Bueno, ez zen bakarrik Alemanian gertatzen. Bestelako enpresa familiarra baditugu beste leku batzuetan. Txoko globalak dituzte honelako enpresak, eta ia Alemaniako enpresen parekoak dira. Eta hauen indarra zein da? Tailerreko langileen indarra. Alegia, ikusten dutela tailerra dela berrikuntzarako iturburua. Zerbitzuak edo osasun publikoa edo olako bestelako arloak ere ari dira dagoeneko langile oinarrizko horri begiratzen. Alegia, jendeak baditu gaitasun zehatz batzuk, gaur egun behar ditugun gaitasun zehatz horiek, baina pentsatu behar dugu nola baliatu gaitasun horiek. Adibidez, Australian networkinga lantzen zuten hainbat enpresen artean. Eta enpresetako liderrak saiatzen ziren jendearen kualifikazioak ahalik eta gehien esplotatzen edo erabiltzen. Beste herrialde batzuetan ere lanbide heziketako zentroak ahalik eta gehien erabiltzen saiatzen ari dira. Praktikan ordea, batez ere praktikan. Gauzak eginez, teknologia berrietan inbertituz, eta baina honek noski jarraipena behar du. Kualifikazioa erreparatu behar zaie eta jarraipena egin behar zaie. Europako lanbide heziketako sistemak oso lotuta daude heziketa sistemekin. Prestakuntzako probedore izatetik pasa daitezke enpresa txikitako sistema integratuetara. Pasa daitezke, nik ala uste dut. Nik uste dut egiturazko fondoetan aukera asko dagoela garapen hau egiteko, batetik bestera pasatzeko. Nik uste dut gaur egun badairela programak horrela edo helburu horrekin funtzionatzen dutenak. Programa batzuk lotzen dute kualifikazio hauek eta lanaren egitura. Finlandian adibidez badituzte guretzako adibide izan daitezken hainbat kasu. Eta berrikuntzaz zer esan dezakegu? Berrikuntzaren gakoa da ikasketa prozesuak bateratzea. Ikastea, baino pentsatuz, alegia, eskua eta burua bateratu. Berrikuntza, lehen lineako berrikuntza da hori. Europan diru asko inbertitu da berrikuntzan, eta 2020ko helburua zera da. Lehen aipatu dudana, baina horretarako berrikuntzan eta garapenean asko inbertitu beharko dugu. Beste eredu batzuk ere badaude, hauekin paralelo doazenak, adibidez, enplegatuengan oinarritzen den berrikuntza edo erabiltzailearengan oinarritzen den berrikuntza. Baina, claro, horrek behar du langile hauek denbora izan dezatela pentsatzeko, lasai hartzeko gauzak, berrikuntzaz hausnarketan jarduteko eta bar. Hainbat langilek munduan zehar pasa dute aldaketa prozesu bat, eta gaur egun garaia iritsi da esperientziatatik ikasteko. Lanbide heziketako sistemetarako erronka berriak sortzen ari dira orain, eta adibidez heziketako duala konponbide edo irtenbide primerakoa izan daiteke, konbinatzeko alde batetik ikasketak eta beste alde batetikan lana, enpresetako lana. Alegia, nola uztartu dezakegu hausnarketa eta praktika ikasketa dualei buruz. OCDE-aren indizea aipatu dut lehen, eta Danimarkaren kasuan indize honek adierazten du 16 eta 75 urteko milioi bat daniar daudela ez direnak gauzak KTI-aren eremuan sortzen zaizkien arazoak konpontzeko. 5,5 milioi garela jakinda, milioi bat oso tasa altua da. Tailerrek teknologia handia daukate, Danimarkan.
baina nola integratu dezakegu orain beharrezkoa dugun alfabetizazio modu hau? Nola integratu dezakegu alfabetizazio hau eta ikaskuntza berriak tailerraren barruan? Hemen Euskal Herrian hainbat zentro ikusi dugu, eta ikusi dugu zuzeneko interfaz egoela langileen eta materialen artean. Orain interfaz hori ordenadore bada, PC bada. Eta hor nabigatzeko asko jakin beharra dago, testu inguru horretan. Eta horlakoetan ordenadore erabiltzen jakitea ez da nahikoa. Alfabetizazio ikastaroak egitea ez da nahikoa. Hau da, hori dena lan esparru horretan sartu beharra dago. Hor kokatu beharra dago. Eta gure pedagogian, gure aukeratako bada horretara jotzea edo ez. Gure sistema dualetan edo bitariko sistemetan, errazakoa da langiro hori eskolan erakustea, kokatzea, eta horrela gaitasun beharrezko horiek hobeto erakustea eta ikastea. Baina sistema berriro egituratu beharra dago, berriro pentsatu beharra dago, ikasi eta erakutsi. Duela urte batzuk Europa eta Estatu Batu arteko konparaketa bat egin zen, eta emaitzak harrigarriak izan ziren. Kualifikazio bigunei buruz hitz egiten zen, eta garbi gelditu zen zein garrantzitsuak diren lan inguru batean ondo ibiltzeko. Jende gutxik aldatu zituen ikasteko moduak, eta igeri egiten ikasten dugunean bezala gertatzen da. Lehenengo, lehorrean ikasi behar ditugu mugimendu batzuk. Lehenengo batzuetan lehorrean ikasten da, ezta? Horrek ez du ezertako balio. Igeri lekuan, uretan bertan ikasi behar dago igeri egiten. Gero, aipatu nahi nuen beste gauza bat da negoziorako aukerak ere zabaldu behar direla. Eta lankidetzak vertikala edo horizontala izan behar duela. Kualifikazioako hobeto aprobetxatzeko moduetako bat da enpresekin zuzenean lan egitea eta plangintza estrategiko bat egitea. Hau da, ondo dabiltzan enpresetara joan, espezializatu diren enpresetara joan eta nola egiten duten ikusi. Eta horrela behar du ezin da bestera batera egin. Erakunde batzuek ondo egiten dute, horrela egiten dute eta horrela egiten dute. Balio kateetan oinarritzen dira. Eta guk ez dugu oso ondo ulertzen zer diren balio kate horiek politika bat egituratzeko orduan. Baina, balio kate horiek oinarritzat hartzen direnean, emaitzak beti dira hobeak. Eta kontu horretan, Estatu Batuetan hainbat azterlan interesgarri eginda. Balio katea buruz diot. Beste puntu bat izango litzateke lanpostuan bertan ikasten jarraitzea. Hori ere oso garrantzitsua da. Urte asko eman ditut lanbide heziketan lanean, eta gaitasunen hizkuntza, ikasteko hizkuntza izan da gauzari garrantzitsuena. Hau da, kurrikulumak ez du horrelako garrantzirik nire ustez. Garrantzitsuena gaitasunak dira, eta gaitasun horiek garatzeko nor den gai. Lanbide heziketako ikastetxean gauza batzuk ikasten ditugu eta lantokian beste gauza batzuk ikasten ditugu. Eta garrantzitsuena da bi leku horien arteko zubila moduko bat egitea. Guk gure herrialdean sistema hori erabiltzen dugu ikasteko orduan.
Eta gure ustez, hobetu nahi baldin badugu, enpresei lagundu egin behar diegu. Sistema horiek hobeto tajutu nahi baldin bat ditugu, enpresei lagundu egin behar diegu. Hori oso garrantzitsua da. Eta ikasleek ondo jakin behar duten noiz dauden enpresan, noiz dauden ikasgelan, eta bere burua ondo kokatuta eduki behar dute. Eta eredu horren aitzindari edo Singapurren ikusi nuen aitzindaria. Ni uste dut eredu hori apur bat gehiago garatu daitekela lanbide heziketaren sisteman. Eta leku askotan proiektuetan oinarritutako ikasketa jarri dugu martxan. Proiektuak ez dira benetakoak, baina proiektuak egiten dira. Enpresa askotan proiektuak badituzte buruan, baina ez dauzkate nahikoa baliabide proiektu horiek gauzatzeko. Eta proiektu horiek dire interesgarrienak ikasteko. Hau da, esate baterako, nik zentro batzuetan ikusi dut, metodo hau erabiliz eta metodo hau kurrikulumean sartzen dutela, ikastetxe batzuetan. Baina enpresetan zaila da hau egitea, enpresetan zaila da esperimentuak egitera, galderak egitea, eta tira, proba egitea. Hori oso zaila da. Baina, horretarako daude teknologia digitalak. Teknologia digitalak oso aukera politiak eskaintzen dizkiute gauzak probatzeko eta tailerrean zer gertatzen den ikasgelan egiteko. Proba modura. Aldi berean, ikasle batzuek, badituzte zailtasun batzuek, zailtasunak esate baterako teknologia abstraktoa ulertzeko. Baina ikasle horiek nola asma ditzakete konponbideak emateko tresnak. Hori da langile kualifikatua izatea, talentuduna izatea. Eta gure lanbide heziketak horretarako bidea eman behar du. Horrexek izan behar luke gure helburua. Beraz, mundu erreala kontuan hartzea oso irizpide importantea da. Eta arazoak ondo definiturik egon behar dute. Mundu errean arazoak askotan ez daude ondo definiturik. Eta ondo definitu behar dira gero erantzuna emateko, konponbide bat aurkitzeko. Esate baterako. Nik munduko bombarik aurreratuena asmatzeak ez du zentzurik gero inork konpontzen jakingo ez badu. Hau da, bezero errealak izan behar ditugu gogoan, eta produktu errealak diseinatu behar ditugu. And then finally, not forgetting the role of digital resources. Eta kontu horietan gure baliabide digitalek izugarrizko garrantzia dute. Orain, gaur egun askoz ere irekiago gaude beste irakas sistema batzuek martxan jartzeko. Eta garbi dago are eta gehiago ireki behar dugula. Esate baterako hemen pantailan ikus dezakezue zein itxura eduki dezakeen lanbide heziketako 21. mendean. Ikasleek hainbat herrialdetan jardun dezakete lanean Erasmus Plus programari esker, benetako erronkak izango dituzte eskuartean, adibidez, janaria ekoizpen sostengarrian, edo beste arlo batzuetan lan egingo dute, hainbat sare erabiliz horretarako, hainbat material erabiliz, produktu berriak sortzeko eta produktu horiek jakina beretan funtzionatu egin beharko dute. Eta gainera horrela enpresek ere orokorrago jardun ahal izango dute. Nik uste dut posible dela
Hala espero dut eta gainera seguru nago, horrela izan beharko du, izatekotan. Arazoan konpondu egin behar ditugulako eta horretarako marketinga ez da beti baliagarria. Oinarriak birpentsatu egin behar ditugu eta pentsatu behar dugu zer den enpresa eta zertarako den enpresa.